onago bizi gara gure gizarteetan, eta hobeto bizitzeko helburuarekin, sasoitxu, osasuntxu egoteko helburuarekin, aurtengo maratoia teioka daukaguna. Abenturena 18an izango dugun handia, eta zegoen laguntza beharko dugu, Eski jendeak askotan zer moduz bizi gara, eta bueno, bizi edo, iraun edo. Iraunez, behar dugu bizi. Bizi. Aldi hori da. Noski ba. Iraunez. Bizi, bizi. Ondo, ederto humorez betetak, eguatozen moduen datozen lagunela jakiak. Gabon, Aritz eta Lier, Eneko eta Joan, Amaia eta Maki, Gabon, denoi. Aritz Lier, zer moduz? Ondo, oso ondo. 10. saioa gure Aritzazen mentzak, 10etik aurrera jatxaluetiet. Bai, zatozien bakotxin jatxaloka hartuko zaituzten, no? 10 ata dugu, ja. Hori da, 11. Aurreko finala oso ona, Lier. Bai, oso ondo. Last Christmas, gave you my heart. Baina ez da ikusten da hor, ja, sako urbiltzen... Nervisuek bai. Baina, bueno, Urduitasuna bai, Bai. Momentu hori geldi, tarte hori luze iten da, osea... Baina, bueno, normala, bai, naturaltasunez, así que, tranquilo. Ondo, gero humorez hartzie badagakoetako bat, diru asko dalako, esaten genuen, hemen 50.000 irabazteko aukera hori, baina, bueno, Aritz, momentuz, etorri zaretenarekin baino gehiagorekin. Oste gehiago egaz. Ondo, Aritz, Poltsa. behin hemen egonda, helburua izango da, sakua, ia eskuratzen duzuen. Bueno, a ver... Kontuz, Aritz orain ari da balantzan jartzen. Helburua bada, baina ez badegu lortzen ere, gure helburuak beteta daude. Helburu esan, paseti lehengo programa, eta jogu samar eta zau sinisten, así que... Berda, hau. Zakua, helburu potolo, eta bueno, zaila dago, horretik dago zakua hainbeste, baina saiatuko gara. Hori da, gu oso pozik, hemen zauzilako 10. etxekueko bai zerrazanik ez, eta iagozatzen duen danok batera, hau pastuek. Eskerrik asko. Hau berriz iritsi berriagia, Eneko eta Joan, Gabon. Bai. Ondo ari naiz, Joan edo Joan? Joan. Joan, ondo ari gara, ezta? Bigarren saioa diot, leku hartzen, edo? Bai, moldatzen. Horreko saio amaieran aitortzen duten. Moldatzen, irauten. Bai, hori da, bizi iraun hementxe, ezta? Beste egun bat gehiago gutxiago, nor daki. Aitortu zenuen Joan, hor pixka bat urduri hon gara. Pixka, bai. Aber, guen gon gehiago itziteten eta... Bueno, azaigu ere izak ateratzen eta trebea gara, baina... Erosoxeago bai aurrekoan baino. Hoi da, bai. Ondo, gogora araziko dugu, pixka bat kurrikulumari dagokienez, ingeniaria Eneko, edo bidea meintzat. Bai. 2 urte falta. Bai, bueno. Bueno, ondo bidean hori ere. Bai. Ikusiko dugu. Bizi bedi, bizi moza, noski. Joan berriz, erdi mailako... Bueno, bai. Nire bosket ingeniero ideiak, orduan. Bai? Bai, nahiko. Ingenieri ideia dituzu. Hasi da hitz egiten, ondo berotzen ari da makina, noski. Baina 2 urteak ebukatuta gero ze asmo duzu lan munduan edo. Ba, imaginatzen lan ingotela, o bestela igual pixka bidaiatu lanen hasi aurretiko. Ondo, begira. Eta horretarako, bidaia hori egin izateko, igual zakua irabazi. Igual, bai. Zela zakiz erekin ordainduko ditugun, bidaia horiek noski. Gainontzean, denbora pasata, ze lanez ikasketez aparteko jarduerak Eneko, zertan aritzen zara? Ba, bueno, gimnasioan eta pasaen urtera arte futbola arbitratzen. Bai, izan zara arbitroa? Bai, bueno, umen eta, bueno, bai. Bai, baina kontuz horre gurasoak eta nola jartzen bai, txarrenak. Asko, txarrenak. Seme alabak txarrenak, horre bai. Seme alabak edo gurasoak? Bueno, arbitratu nituen emakume nagusiak eta seme alabak gerradan, flipa. Txarrak. Justu kontrako irudikatu du nik, gurasoak ari ziren jokatzen. Bai. Eta seme alabak, baina jode hori. Bai. Ama, jode gol bat, eta epaileari... Niri edozer esaten, bai. Eta horregatik erabaki zenuen, bueno, igual ja... Uziko dut hau, gimnasiora joaten zara. Joan, zu berriz? Ni gimnasiora apuntatu nago baita, baina... Bai, Ba, guenen naizen beste juten. Bueno, pixkanaka, horrena izena eman eta... Gero Joan. Ba... Eta bestela, lehen gehiago juten hitze, baina baserria jutea gustatzen zait, eta bertan osabai launtzea, o amonak ez... Lanera joaten gara, ezta? Ez emaraztu egitera, noski. Saiatzen. Zango dira hor baratzean, herri kirolak hor, bai. Pentsa, hori bezalago gimnasiorik ez dago. Miluzeko ere zamagala, beraz, aprobetxatu. Bai. Gaurko entrenamentu ere, animo bikote zorte hon. Eskerrik asko. Amaia eta Mai, etorri berri, ze moduz? Ondo. Amaia, leku ederreti zatozi, Nondik? Elorritxotik. Bai, betiko lagunek? Bai, txiki-txikitatik, bai. Oso ondo, eta nork ekarri du nor animatu da? Biziga juntu Gasteizen, eta ikusten ginen beti, eta duzan momentua ja, eske junbiga. Da, pixuki den gaureko plana. Bai. Ze poza gurea, noski. Amaia zer ikasten zu? IBEF. Bueno, jarduera fisika eta kirolan zientzia. Mai, zu zer ikasten? Nik lehen hezkuntza.
Eta zen moduz duez, ikasketakera? Oso. Ondo. Ondo, eta etxien eta gustora, batera eta horre gauzek. Ostegunak eta? Oso ondo. Bai. Bai, ez? Hortxe unkitu dira benetan, Euskal Herria sortzen. Oskiba. Ostegunetan eratzen da Euskal Herria. Etorkizuneko Euskal Herria ostegunetan egingo dugu. Amaia, futbolisti zara? Bai, jolazta futbolian. Non? Elorrizoko taldean. Ze postutan edo? Aurrian, delantera edo bandatik. Golea zaila. Hori da, pitzitzi. Ondo, pitzitzi, honean askontuz eukitxiak egila. Hori. Maia eta. Mai, zuru musika zaldi eta? Bai, bueno, txikitatik pizka, baina... Zaldeko junik? Ez que ez dut aukeratu bat. Ez dakit. Bat. Txikitan adibidez entzutenan asko gatibu, baina on ja... Vale, orain beste musika desberdinak. Beste? Ez dakit, egeiz juta alakoak. Vale. Diferentiak. Eta gitarritaz dutezu? Bai. Sortu eta zeuk edo bestienak? Bai. Ondo, derto. Zelburu gaz, zatozia, Maia? Paseti horrengo pasera. Eta ondo Partidu, ez da futbolaria eta... Golak sartzen. Noski hori da, arerioak ere fuerte datoz eta... Maia sorte honona dako zuia. Bai. Ongiet horri, Eskerrik asko. Pentsa zer den hau, Finalera iritsi, gol bat sartu, eta etxera... Kontuz? 57.100 euro! Ondo entzun! Ondo, Publikoa ere ondo. Ikusentzunezko komunikazioan ikasle hauek. Lehioan, batzuek, onget horri berri. Az gaitezen ba, erasoan zuzenean, Amaia eta Maili? Bai. Zertan hasi nahi duzue? Guk potokumiak. Bikain. Aritz eta Lierri berriz jarriko diegu? Ikusi makusi. Ondo? Eta triboren berbak, eneko eta joanentzat. Gabon giroan, nabarmen. Zaleak zaretela itortu duzu, Hementxe, hainbat elementu gabontia. Otorduak, mahatxaleak, zuaitza, opariak, Mari Domingi, Olentzero, Astoa, eta Gabon kantak. Ia ba, demora, zuaitza, Bi. Olentzero, 6. opariak, Bat. Mari Domingi, 5. Astoa, 4. otorduak, Bat. Gabon kantak, 8. mahatxaleak, 3. zuaitza, 3. Olentzero, 6. opariak, 4. Mari Domingi, 5. Astoa, 7. otorduak, Bat. Gabon kantak, 8. Aupa! eta mahatxaleak, 2. Aupa! Amaitza ikuzu? Bai, Denak? bai. Bai? Eta hau Bai. garbi? Ulperri hon! Punto! Bide batez? Ez, ni nahiko jatu norrela eskaza. Pepite batzuek bai. Pepite dunek eta jasan. zurituta, eta ez. Ez, zuritxuarik. Ni pepita dunak, eta goa beteta. Urte hasten dugu horrela. Urte berrian. Eneko eta Joan, animalizaliek, pasaria? Bueno, ez. Ez, eta Eneko bueno. gargi. Joanek baserrian edo izango da baten bat? Batzuk, bai. Behiek, Behiak? Boi bitu? behorren bat. Bitu? Ondo. Ederto? Bueno, bestelako animali batzuk, ia ondo moldatzen gara, antabla dator. Eneko zego azita, Denpora. Ordenagailuko gailua. Sagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Muskerra. Ordenagailuko gailua. Zagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Legatza. Ordenagailuko gailua. Sagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Zaldia. Ordenagailuko gailua. Zagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Muskerra. Ordenagailuko gailua. Sagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Ardia. Mozkorraldia. Ordialdia. Zaldia. Ordenagailuko gailua. Zagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Ardia. Mozkorraldia. Muskerra. Ordenagailuko gailua. Sagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Ardia. Mozkorraldia. Astoa. Ordenagailuko gailua. Zagoa. Itxaso nahasiko olatu txiki zuria. Ardia. Mozkorraldia. Legatza. Eguraldiaz mintzatuz, oso txarra. Oski. Zer legatza. Bai.
hauek gimnasiokoak eta formatziagoak. Zati guzterdan, noski hori, ba. ondo. 3 izan dira noski. 30 puntu, beraz. Haupa? Eta gaitezen behar txotan, Amaia eta Amaili, txeketatxoren berri izango dugu noski. Bai. Bai, ez da. Bueno, beharra dina errekonozimendu edo aitortza edo jasotzen ez duen kolektibo bati. Oso ondo. Bertsoa, omenaldia, txeketatxok. Oso Hemen hitzak eta oinak. Eta guazen, Euskal Herriko Aitona monak. mundialak dira, Oso bilobak zaindu parkera, joan. jakiak prestatu, Goxo. jubilatzeko garaia, Eldu. eta bigarrenez, Akaso. maiz esatea azten, Zaigunez. gure esker ona. Jaso. Oh! Bigarrenez akaso, bueno, Bai. guraso, hori da. Ondo! 70 puntu, oso ondo. Oh. Da musu handi bat Aitona mona darantzate. Eta txalo bero bat ere bai. Hace lana. Aurregun horai pentsaten, esaten zionin eta eskatu 3 desira. Bai, Onda beteko dieta. Benetan, beteko bazien, bai. amumaka segotie, Oh. ordutxu bet eskatuko nuke. Bai. Bitu benetan, Orduen aprobetxatu dako zienok, Nik horrez gain, eskatuko nuke, ikusi nahi dut, Aritz eta Lier imintziak egiten. Ah, bueno. Bete dadila desi hori, bezez. Eneko eta joan bezaldean. Bixi. Lehenbiziko ronda, Debora. Dantza, Hula hop. Bai. Flajo. begie, tantak bota, begitan, lentilla, galdatu. Bai, begietan tanta gota. Txirula jo, damoline, Banda, Dambolina. Dambolia, eta txistue. Vale, ados. Eta bereik dira. Damorrada, Musikarik, o... Bai. Damolin, txistulin joleak. Bai. Txistulin, esan? Damolin eta txistulin. Txistulariak eta damolin joleak. Bai. Hor momentu batean Lier bi eskurekin eta txistulariak esan gute, mesedez, hori ez da horretan. Derto dana, Bai. 70 puntu, oso ondo. Damolin eta txistulin. Kula jopean. Bai. Bikote Bikote komikoa, Damolin eta txistulin. Eneko joan esan dugu gorputza astintzen gimnasioan, hemen ere bai, Bai. Hartu lekua, Amaia bestaldean, Bailorri xo. Egurre, Debora. DJ. Kaskuak. DJ-a da, zer gertatu zaio? DJ-a... Musika gabe. Astuiako maia. Ez daki ze jarri. Geratu Ez deko musika musika, gabe. ez da entzuten? Amaitu da. Orokorra. Itxinda... Ez da entzuten, arazo teknikoa. Bai, bigarrena. Txikisa, kaja... Ez. Sartu... Sagua. Arratoia... Ez da, Xagantzera... Fusi? Pika... Klikinua. Bai, eta zer gertatu da? Pintxa bihotzu. Bai. Eskontzeko eskatu. Eskontze... Eta ezetzi esan. Pastela. Bueno, zer da? Oparia. Ez. Nola esan zaio horri? Horre. Umia. Ez. Eskontzeko Eraztuna. eskatu. Bale, zetza zer da orokorra? Kalabazas. Bai! Kalabazak eman. Tokatu zaigu, genaldian. Bai, Kalabazak eman, bai. Begira. bat aurkitu genuen, eta lonjarak hartu genuen pixot. Ez, nik diot, beste kalabazak. Trikuna, kirikinona. Kirikinoa, benetan? Ba, aurkitu genuen, pixat mimatu genuen, eta gero behize salto genuen. Hala? Bai. Eta jasotzeko da horrela guanteak edo jantzak? Palakin. Bai, Bai ba, Bai, oso Eta beraz ondo. kalabazarik ez dugu jaso. Ez, momentuz ez. momentuz. Bai, aurrekoan eta krema egin genuen gero lonjan. bai. Dana, tiruru gina oso ondo. Polita izango da, lehenbizikoz miluzen imintzio batzuk egitea eta... Bai. Bueno, ez hainbesterako igual, gazetik zaren, joan ondo dago, baina hartu lekua, Aritz eta Lier. Venga, Gulago esperientzia da, aprobetxatu. Eta irabazi, puntua galdela. Demora. Kotxie, olatue, itxasontzi bat, Bai. itxasontzi bat,
Patroia. Kapitaine, itxasuntzeko kapitaine. Zu, pertsona bat? Idazten, azterketa egiten, azterketa zuzentzen. Irakasle azterketak emoten, banatzen. Ondo. Ondo, bai. Yoga egiten, meditetan. Vale, yoga, Meditetan. zehaztu behar dugu. Akroyoga egiten. Lier! Zer daki? Hartu lekue! Zer daki? Bai, akrobazien eta jogaren arteko disziplina bat. Nik Erasmusean probatu nuen, bueno, nik enuen ezer egin. Torri zen zera bat, monitorea, eta jasoko zaitut eta zu egon geldirik. Hankekin hartu bizkar gainean. Ba, izu handiz egin zara horretarako? Eta hortan ere moldatu irakasearen meritua era bat, Ondo? Probatu zuzuek, akroi Bai. bat, Bai, ostegunetan eta gazteiz. Ondo. Txalo, bat ez dezebri lierre. Danak, irurogeina! Oso ondo. Oso tre, Bai. Eroglio. A ver. Ez dakit nor maite duten gehiago. Lier edo eroglio. Hortz ezauzien, eure jasan hartien, miluzen. Borrokatu. Daitezaten zerdin. Borrokatu, maitasunaren alde. Hori. Aritz eta lier, lehenengo eroglifiko bat denfora. Poltsatik erori zaizkit. Bai? Tamponak. Bai. Txan magoa, txela mortxila, txan eta pon, teletobi horren izena podalako, pon-ak. Ikusten ditugu, txan ponak. Eta orain ilaski, nor duzu maitea. Zaten nabil, Oso zail dago hau, Bigarren eroglifikoa denpara. Minduta utzi didaztu. Bai? Albertan... Ez? Aldaka. Bai! Oso ondo. Al Pacino, aktorea al eta ka ikusten dugu, eta berdin hori eroglifikoetan da, alda, ka. Oso ondo, aldaka. Igual penagatik egingo duzu pixkat eroglioren alde. Empate. Bueno, en puntu, ondo, joan gara. Beneko eta Joan, pare bat eroglifiko zuen zape? Neko erakutsi ze hona zaran eroglifikoetan. Lehenengoa den para. Ura bai, tipo? Galanta. Ez. Bale, nola hitz egiten du horrek eroglifikoetan? Koldarra. Bai, koldarra, bale? Hotz dagoela ikusten dugu zein horretan, baina Mr. Binek ingelesez hitz egiten du, orduen cold, hotzari, eta arra da, koldarra. Oso ondo. Bigarrena, denpora. Nire alabak azterketan. Venga, hasi, ze ikusten da? Bi kaina... Bai? Pera. Bai? Kainabera. Behien? Bi kaina atera du. Bai? Ona. Bikaina ikusten ditugu zera bat mila giga horiek, eta du narik ez, du bai, bikaina atera du. Oso ondo. Bikaintasuna, beste un puntu. Beste, beste. Etxien eroglifikoetan, seguru oso ondo. Etxien bai, baina... Bizitziak hortan ere. Bueno, Zera maia. horretan bai hobia. Bueno, ia, lortzen dugun, osatzi, lehenengue, denpora. Berez, interesgarria da. Bale, nor da? It, guztia. Bai? Hori. It bat erantzunaren zati, zetan da biz? Elkarrizketa... Zelakue. Zeizkera da hori. Ikan. Venga? Ikait, mereziter. Bale, eta lehelegoku nor da ba? Ikaik. Nikait. Fina, Paul McCartney. Paul. It. Ika da biltz. Politika. Hey, Jude. Bigarrena bai, Bai. Beatles. Venga, bigarrena, denpora. Gehiegitan jotzen duzu. Hortzadar, Bai? ken agina, Ez. ken... Iago izen zer? Ostadar, hortza. Hortzadarra. Ken? Hortza, ken... Ken, hortza. Bale, Adarra. Bale. Hortzadarra, hortzadarra, ken, hortza, badarra. Eragiketa ere eroglifiko bilakatu da. Ondo? Ondo, 50 puntu. Ados. Kenez, berdugu gehitu eta gehitu, Bai. laguntza noski bizuma zabali dago eta maratoiaren egun handia iristekotan da, bizi poza, gora miluze veteranoak eta gora esaterako, Bai. hau ere, bai, guk dantzatu Bai, gora Euskal Herri rock'n'rolleru Bai, ere noski. adin guztietan. 80 gorako rockeroak ere behar dituguta. Ia da. Jose Antonio, egin artean akaso, joan da akuariumera. Ondo. Zazpikia bidali dugu bertatik. Argazki baten azalpenean edo,
honako testua topatu baitu. Testuak euskaraz dio, olagarro bitxia kameraren helburua eramaten saiatzea. Helburu da, ze gertatzen da, gazeleraz dio, pulpo curioso intentando llevarse el objetivo de la cámara. Kameraren objektiboa hartu behartzen eta besteak helburua nahaztu. Jose Antonio, oso fina zazpikia, eskerrik asko bidaltzeagatik. Ona! Opa, olagarroa ere. Ona! Hasi zara? Zertan? Osaba moduen... Bai. Hori bera horrenik ez. Ez ezagutzen dute dira, baina bai. Laster. Iritsiko gara. Zuek izan zarete, Aritz Bider? Guarion mien, bai. Askotan. Hor? Altxorra, zein da altxorra hor? Balie. Komo bina. Bueno. Eskita. Pozen eskura. Xele miziko. Konfinamenduak mina handia egin zuen. Ze filosofok idatzi zuen printzea liburua. Maquiavelo. Oso ondo. Berari ikasi diziozu estrategiak eta. Bokala? Ba horrela, entzun. Wow. Adimentsuren bertsio bat. Ze kanturena? Axuri beltza, txantxibiri, isilik, eusko gudariak. Txantxibiri. Posible, alda. Zer? Axuri beltza. Isilik. Oski? Azena, isilik dago, eta gero. Bokala? Bueno, parrandan, kantatzen eta... Oski. Aurrera, Ze futbol taldetan ari zerat izen ezaguna Luis Miguel Arkona da. Erreala. Mitoa. Mitoa. Bokala? I. No pasa nada, tenemos Arjona. Horrela ingo dugu? Bai. Horren entzun. I need a hero. Pam! Norren entzun dugu kantuan? Bonnie Tyler, Cyndi Lauper, Madonna, Kylie Minogue. Bonnie Tyler. Bonnie Tyler. Honen kantea zanitza. Nada, politzia. Bokala? O. Konfinamenduak min handia egin zuen. Aritz eta lider. Akizu. Txone. Bai? Zer dio Maquiavelo. Nahiko lan? Bai, ondina. Azken errondara ba. Nola deitzen da landare hau? Iratzea, goroldioa, txikori belarra edo salbia. Salvia. Txikori belarra. Osondo? Bokala? Falta? Haze aukera, bikote? Zer? Mundu guztiak terraza bat izateko beharra du. Oso, Omoina, algotara. Eta eneko, Joan, bestin eskuratuta, zeuen eskuratzeko aukera bebai, bigarren eskua. Oraindik munstroen beldur naiz. Zein jaki jaten dute tradizioz Italian urtezarra ospatzeko. Dilistak, pasta carbonara, lasagna, focaccia. Lasagna. Errotea. Dilistak. Lenteja. Ez da giro izango. Hauean da. Bokala? Eneko, Joan, entzun. Lady Gaga entzun dugu, bere azken disko luzaren izena beharko genuke. Art Rock, Mayhem, The Fame, Chromatica. The Fame. Errotea. Chromatica. Errotea. Mayhem. Mayhem. Bokala?
Duela gutxi izan da, Joango Zona Aldaparena, zuzenean ikusten Lady Gaga. Sekulakoa, Pentsatzeko Bai, pentsatzekoa da, bai. Eta? Eneko Joan aurrera. Ez, ikusi, ondo. Ze euskal aurkezlerekin nahaztu dugu Lazkao Txiki. Joseba Arginano, Julen Telleria, Egoitz Txurruka, Zigor Iturrieta. Joseba Arginano. Zigor Iturrieta. Leia bera gata. Bizkizek? Pentsa? Txorien etxiki? Bokala? I. Aukera? Bai, ikusten da? Amai? Ez. Aurrera, Eneko Joan. Entzun. Pero oso modan dago hile guztiak atzera engominatuta edo larraian medio dena engominatuta eramatea. Mundu guztia dago igual, zero pertsonalitate, koloreak dena dago beixa eta kaki eta marroia. Ez da clean eta look, da clean girl aesthetic. Ze podcast, entzun dugu? Klaketa, eneagrama, flop kultura, lokatza. Klaketa. Errabatea. Flop kultura. Albina eta Divina, bai. Bokala? O. Saiakera? Edo zer? Bai. Esan. Oraindik munstroen beldur naiz. Lehenengo hitza. A ber. Ia. Lotara noanean, ez dut oina, oetik at irten, ez. At usten badazpada. Ondo! Komodina! Ondo. Eta Amaia guri begira. Bai, ez da. Ontzat emango duzu. Pitzitzi zen atera da hor, Hirugarren eskua. Gizakia naiz, pentsatzen dut jazki. Zu superdotau zara, Bai, bueno, bai. Baina gizakia, azken batean. Februarritan jaiotzen Jorge Oteiza. Zumaian, Getarian, Orion, Zestoan. Getaria. Orion. Estiloa, Ze jakintzua. Entzun, bokala? Hau superdotatua. Ba, hau bai. Egia esan. Ikutsune bakarri hauek, bai. Oso ona, Nor entzun dugu? Kantuan, Alai, Merina Gris, J. Martina Berde Prato. J. Martina. Alai. Alai DJ Tolosarra. Lan berria aurkeztu berri xamartua, oso ona, Bokala? Aurrera? Nor da? Argaziko pertsonaia. 8, 9, 10, 11. 11. Yes. Bokala? I. Gizakia naiz, pentsatzen dut. Ez dakit, tankerarik hartu dio zuen aurrera bestela. Aurrera. Aurrera, bai. Entzun? Zer den bizitza, zer behar duzun. Iapagi! Baino ez dakit, zer den bizitza, zer behar duzun. Zeitz ezabatu dugu Itziarren semeak. Edo zeitz ezabatu ditugu. Zure barruak. Zer den bizitza, zer behar duzun. Zure barruak baino ez dakit. Oso ondo, bokala? O. Gizakia naiz. Pentsatzen dut. Azken errondara? Ez, saiatuko. Ez. Haupa Maia, pitzitziak zer dio? Batzuetan ez daukat iritzirik. Ez da, zera txarra. Galduta nago, baina bizirik. Begarintxua. Aukera dukagu? Bale. Hau da. Bueno, zuzena bada. Zein garaitakoa da gerezia? Negua, udaberria, udazkena. Udaberria. Uda.
estrategia makiabelikoa erabat. Bokala? Eta? Batzuetan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik. Otorbiza hondia. Batzuetan ez daukat iritzirik. Komodina! Guztiek eskuratu dute euren estana, baina eskuratu dute 180 eta komodina Durangon, 270 eta komodina Algortan, 370 eta komodina Elorrion. Zein da zuzena? Adi, oso ondo, 3 taldiek? Bat agurtu beharko dugu, proba hau, eta gero, konzentratuta, erantzungo dugu, lehenengo errondan, aktoreak dira. Tom Zuckerberg, Tom Holland, Tom Ellis, Tom Hardy, Tom King, Tom Odell, Tom Cruise, Tom Hanks, Tom Hiddleston, Tom Felton, Tom Baker. Tom Cruise. Noski. Tom Holland. Spider-Man. Tom Felton. Hau da, Harry Potterren Draco Malfoy. Tom Hanks. Izarro bat. Eneko Joan? Tom Baker. Britania Rau. Tom Ellis. Galestarra. Tom Odell. Hau abeslaria da. Another Love abestiaren egilea, besteak beste. Eneko Joan? Bi eta bi. Bi zuzenak, bi okerrak. Tom Hardy. Star Trek, Inception. Azkena? Komodina. Komodin. Tom Hiddleston. Egun gaberroitan puntu, Elorrixora. Bigarren erronda. Ondo ikusi, ondo erantzun, arabiar jatorrizko hitzak dira. Atorra, azafraia, azoka, albistea, atabala, alkatea, artzenikoa, alkandora, anarkia, akordea, albaitaria. Alkandora. Alkandura, jatorrian, bai. Albaitaria. Arabierako albaitar hitzetik datorrena. Alkatea. Azafraia. Atabala. Arabieraz, timbalei atbal, esaten baite. Azoka. Ona, Bai? Azoka. Albistea. Begira, albizara, hitz arabiarretik dator, berri ona esan nahi du horrek. Ona, Azkena? Akordea. Greziarra jatorrian. Komodina. Odina eta... Komodina? Alkomodina. Hori. Atorra! Egun gaberroitan puntu. Eta 3. errondan, Harry Potter sagako filmak dira. Sorgin herria, odol nahasiko printzea, sekretuen sistera, eribaren erlikiak 2, Azkabango presoa, koro sorgindua, suaren kopa, landare pozoitxua, sekretuen ganbera, erioaren erlikiak 1, Fenixaren ordena. Sekretuen ganbera. Sagako bigarrena. Erioaren erlikiak 1. Zazpigarrena. Azkabango presoa. Ezaguna, 3. Sorginarria. Honekin hasi zen? Sekretuen sistera. Hau, sisteratik atera dugu, guk ere. Eneko Joan? Suaren kopa. Amai. Odol naziko printzea. Fenixaren ordena. 5. Ondo. Osatzeko aukera? Erioaren erlikia 2. Ba bai, egun gaberroitan puntu. Amaia eta Amaire markagailura. Eta markagailua zonela geratzen dira, 6 puntu Durangon,
470 algortan, eta Elorrion 670. Zeneko eta joan! Ba, hemen txe, bigarren saio honetan amaituko da nolabait zuen saga. Bai. Eta tamalez, final txori jokatzeko tarterik betarik ez dugu izan. Zer mozu esperintzia izan da dena den? Ona, politxe. Bai. Beti garria. Bai, ondo. Berez izan du bisita galegia. Argi geratu da, miluze finak zaretela. Kirolari apartak, ikasle honak. Bueno, neko joan segi eskerrik hortan. asko Opa, gorta, Opa, zuek! Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude. Aita semeak. Jaun da jabe, bai ez da? Ondo. Bueno, kontu bizi lagunak ere. Ezker regaletik Amaia, gitarra joaz Maili. Ondo, Bai. Komoinak lapurtu ditugu, puntuak ere bai. Eroso beraz, Baina ikusiko da. etxean bezala, alegia. Hori bai. Etxean miluze finak baitzarete. Etxetik eta sofatik eta sokatira zer moduz? Ondo. Bai? Bai, sokatira. Bale. Sokatira. Imintzioak, ondo imintzioak, sokatira ya. Ja, bai. Bueno, pentsatzeko tarte pixka bat izango duzu erantzuten lehenak. Veteranoak izango baitira. Hartu lekua bat aguazen, sokatirara. Demora, zein da munduko hegaztirik azkarrena? Arranue. Belatza, zein ozeanotan itxasoratzen da Amazonas ibaia? Atlantikoan. Zuzen. Zein izan zen Errusiako azken txarra? Paso. Nikolas. Zein euskal hiriburutan egiten da azkena rock festival? Bilbon. Gazaizen egiten da. Zenbat Oscar irabazi ditu Jack Nicholson aktoreak? 5. 3. Zein etxetakoa da Daenerys Game of Thrones telesailean? Paso. Targaryen. Bizkaiko zein udalerritan dago Olentzero eta Maridomiren etxea? Mungia. Mungia. Zein da Kazakstango hiriburua? Paso. Astana da. Nork idatzi zuen Orient Expresseko hilketa liburua? Paso. Agatha Christie, zein hilabetetan gertatu zen Dorre Bikien atentatua? Iraian. Bai. Bizkaiko zein udalerritan dago Santimamineko koba? Paso. Korte Zubin. Zeren gainean dabil Bart The Simpsoneko sarrera kantan? Skatean. Skatean. Zein da munduko narrastirik handiena? Anaconda. Krokodiloa da. Zein kantxatan jokatzen du Bilbao Basketek? Miribilan. Bilbao arenan jokatzen du. Bai. Zein udalerritan hasi eta amaitzen da 100.000 lasterketa? Paso. Bea zainen, zenbat atzetako eskua du Mickey Mousek? 3. 4. Zein euskal lurraldetan dago Zuhatza uhartea? Araban. Araban dago. Zein hamarkadatan izan zen Kubako misilen krisia? 60. hamarkada. 60. Eta ze urtetan iritsi zen Netflix Hego Euskal Herrira? 2004. 2015. Zein koloretako isatsa dute gorilek? Ez dekie. Beste zein modutara deitzen zaio izotz aroari? Paso. Glaziazioa. Zein herrialdetan dago oian beltza? Alemanian. Alemanian. Zein izen ez da ezaguna Carolina Giraldo Navarro abeslaria? Paso. Karol G. Abestiaren arabera nola deitzen dira bi artzain buru txuriak? Paso. Antxon eta Pedu artzain buru txuri. Bai, eusten. Txartu ez, Bai, eusten. Zelan, lehenengo gune? Ondo. Eroso. Bai. Ondo pasatzen? Bai. Ja prest urrengorako, a ber. Erdo, da prest urrengorako bai, ikusegun zaino gora, Bai. Hau patzuek! Saio divertigarria, gorkoa, Ilaski? Bai. Gorkoa ere? Gorkoa ere, bai. Hortan ari gara. Bai. Ligerari, ari gara divertitzen. Asko. Bai. Hori izango da gakoa, ez da? Bizitzan? Bai, eta diot orain ezakuarekin erabat itxutu gabe, Divertitu, ondo pasa. Bai. Eta gero irabazi. Eta gero, hori da. Irabazi, Erne. 57.100 euro! Eta gero, divertitzen jarraitu noski. Bai. Zuek, divertitu, ikasi baita ere, Zerrik asko tortziak, Gusten zuen gradua ikasten ari diren hemen lagunak, Leioako bigarren ikasturtean. Munduko karrerarik politxena. Aukeratu dute hauek. Ez zailena akaso, baina. Da sorte hon, Etxekuei gurekin bat egiteko deialdiekin. Bai, noski. Tiki, Miau, momentua da. divertitu. Aritz, borobil zabiltza urten, begiren abil, 50 urte. Bai.
Ondo. Hori txalotzeko. Eta hemen miluzen zemearekin. Hori da. Egin duzue segurazki kintuen bazkariz edo, ez? Egin dut, kinto bazkaria. Erizainena ere bai? Erizainena iteko daukat. Baina jungera lagun artean ospatzera 50 urteak, bidai bat egin. Aritzek itxura dauka gainera, ez da beste inorekin krudela izatea dira, baina 50 urte ona dauzka Aritzek. Bazkari eritzi da esateko, hemen nahi ontzeko. Denbora ez da berdi pasatzen denontzako. Nora iban zarete lagunek eta? Berlinera jungera. Ondo. Hori dana nik datorren urtien dakotelako. Bale. Aritz. Daku kintuen bazkariz daku lagunek, bueno... Esango nuke Aritz eta Iazki bera ere, egiteko. bazkari horretan pixkat gorrotatu ezen. Ez dira zartuko hau Bai, zer zauzie, baina eskorik eta bien. Hori da. Aritz, zeure adinkidiek, behar ditugu, lier Aritz sorte hononon, aurten 50 urte, bete dituzte, hau da, 1975ean, jaioak dira, denbora. Imanol Pradales, lehendakaria. Angelina Jolie. Lucía Lacarra, dantzaria. David Beckham. Edurne Pasaban. Bai. Mikel Goñi. Giorgia Meloni. Bai. Igor Lortza. Carmele Jaio. Bai. Tiger Woods. Arkaitz Kano. Egia ez egingo dugu. Peia Katz. Vale, a ver, zeintzuk duda... Pradales, duda dakat. Behi bekatzuk esatzen, Mikel Goñi duda dakat. Ez dakit. Eta, a ber, hemendikan... Meloni kendu Joli, eta Meloni... kendu, a ber. Peia Katz. A ber. Aldaketak egin eta egiaztatu. Temporaz gabiltz. Vale. Zelan, pasau batzuk. Dakizkigu fijo, bi hauek. Bai, baina pasau bestaldea. Pasoan ez. Eta hau bai ez. Pasoan, eta berriro. Eta azkenekoa da? Bueno, a ber, beste bat. Aldatu beste bat. Jaulen hor zeon. Zazpiegatx? Baitxoin, pasa denak bestaldea. Bakiku bi hauek ondo. Bale, pasa. Beste guztik aldatzen txugu. Bale, bazian zazpi. Eta bi behatzi, bi daude gaizki. Azkar, bi. Eta David Beckham ez, hau ez. Bi. Lierretaritz, urrezko galdera. Apirilean jaio ziren bi. Denbora, nortzuk? Ez dakit. Venga, bale, esan. Ez dakit. Zamuz? Txarto. Horribilia. Amaieran, a ber, baina... Jostari. Bai. Hausart. Bueno. Aritz, sorte apur batekin kintuen bazkarizen Igor Lortzagaz, on zinen. Bai, bakit. Ezan egon, baina bakit. Kinto gehala. Zen joan, Durango 50? Ia datorren urtean joaten den, ezta? Hoi da. Arkaitz Kano. Pasarte, arra. Ikastolan urte bete berria. Ikastolan ibitakoa. Bai? Bai? Zure klasekin izan da? Beste gelan baino, bai. Zego bazkari makala zuek, Denak elkartuta. Lucía Lacarra. Zumaitik mundura. Balet dantzaria aparta. 75. Ez eskoremoan Mikel Goñi. 58 urte ditu. Pilotariak. Ni paño bat gitxe hau, Goñik. Carmele Jaio ez eskoremoan. 55 bete ditu aurten. Gero eta guapi hau dau. Hace sasoia honek ere, bai. Tiger Woods.
oso gazte nabarmendu zen. Pixkanaka, gure gora. Golfista hau gaztiauten, gaztetan danak hauzelaka. Bai, erori zara zure trampara. Bai, gaztetan guapua, orain azken aldizen bizitza txarrata. Ibili da, Batera eta bestera. Giorgia Meloni. Ez? 48 urte ditu. Bai, horrazkeri olatziakola. Zarra Bueno, hori du ultraeskuinak, ez da. Kontserbadorea, horrazkeran ere. Angelina Jolie. Ez ezkore moan? Bai? Txakatxak. Imanol Pradales, Angelina Jolie eta David Beckham, zuekin bazkaltzera joateko moduan dira. Edurne pasaban, poizka bat goraxiago, 52 urte. Azken bi aldaketak ez dira, zuzenak izan, bai. Baina, lierretari 250 euro gehitu behar dizkiogu orain arte pilatutako guztiei, eta urrezko galdera daukagu. 1000 euro, gorretzen ditu. Urrezko galderen erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Agian dona katona, apirilean. Jaio zirenak. Bidarik bez. Zuek zarete? Ekaina, ni gainikoa. Ni maiatzekoa. Ez dio, zuen hilabetea balitz, igual, izaten da. Zorte apur batekin, Mikel Goñi. Jaberarekin ospatu. Aprileko, Oso ondo. Aprilaren 25 jaioa. Zorte apur batekin, Zorte pixarekin. Igor Elortza. Zorte pixarekin. Eta beste 1000 euro eskuratu. Lierretaritz! Bagatuko ditugu, 1000 euro urrezko galderan, zuzena da, Igor Elortza. Ai, Manol Pradales! Lierretaritz, lan bikaina egin gaurkoan ere, beste final bat jokatu. 1250 euro, Hazi ospatzen oraintxe. Opa, bikote! Zetazko jona zuek etxien bebai, gu ikusten zautzen bitartien, mila esker!